Santi eta Josu estatu erailketak izan ziren. Josu eta Santi bizirik diraute. Bizirik diraute ezker abertzalearen eta herri honen borrokan. Seguramente sonreirían y se alegrarían porque tantos años de lucha de este país y su aportación no han caído en saco roto. Y hoy en Euskal Herria hay una mayoría social a favor del reconocimiento de Euskal Herria y del derecho a decidir. Y hoy también hay unas condiciones favorables para que se produzca un cambio político y social de profundidad. Y hoy somos muchas más las que compartimos la lectura que hacían Santi y Josu, porque hoy somos muchas las que pensamos que la única manera de democratizar al Estado español es que aquí, en Euskal Herria, como en Cataluña, llevemos a cabo sendos procesos soberanistas. Duela 40 urte bezala, baino askoz ere indar handiagoarekin herri honetan, aukera leiho bat zabalik dugula. Aukera leiho historiko bat. Aukera leiho historiko bat planteatuko diguna dilema bat, eta da erregimena edo demokrazia. 155garrena edo erabakitzeko eskubidea. Erregimenak gobernatzen gaituen edo gure burua gobernatzen dugun. Edo hemen erabakitzen dugun edo Madrilen erabakitzen gaituzten. Horixe izango da datozen urteetako koska, horixe. Eta egoera honen aurrean zer? Gure ustez egoera honek dimentsio historiko bat dauka. Eta ezker independentismoak bere indarrak indar guztiarekin askatu egin behar ditu. Eta kanta zaharrak zioen bezala, beti bihotzean, kapitan zaharrak itsasontzia uretan da, eta marinelak prest gara.